Elkarrekin indartsuagoak gara. Horixe da Alzheimerraren mundu egunera begira, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Afagi elkarteak abiarazi duten kanpainaren leloa urten. Astean egin dute aurkezpena eta bertan kanpainaren helburuen antolatu dituzten ekintzen edota gaixotasunaren bueltako hainbat daturen berri eman dute. Gurekin da Afagiko presidentea, Alzheimerra eta beste dementzia batzuk dituzten pertsonen, lagunen eta senideen Gipuzkoako elkarteko presidentea. Iñaki Olalde, arratsaldeon eta ongi etorri. Eskerrik asko eta arratsaldeon. Alzheimerra duten 14.400 pertsona daude Gipuzkoan, zenbat debagoienean? Bueno, lehenengo esan beharra daukak ez dagoela zenso bat Alzheimerra dakonak ez da. Hau da, azkenean Espainian egindako ikerketa bat 2019 urtean, hor, prevalentzia buru dato batzuk agertu zen, eta dato batzuk ez duizu ikerketa hostien. Eta horrek esaten dau, 8,5% 65 urte baino gehiago dakon personak eukile hilkiela dementzia bat, Alzheimer bat. Fase diferentetan, fase bat diagnostiko gabe, fases leves, fases moderadas eta fases avanzadas. Eta horrek, datu honek onartuta dauz Organización Mundial de la Salud honek danatik. Hoi, Gipuzkoan, provintzian dauzen personak 14.000 inguru esango dia eukilekiena geixoak, zensau barik. Eta debagoienan, guk kalkulo horrek inja, debagoienanko personakin 1.000 inguru, 1.000 eta 1.100 egongo dira. Pasaiten da, Alzheimerra askotan diagnostikoa egiten da, ja geixotasuna pitxemata aurreratu da dauenean. Tira, esan duzu, errolda bat ez dagoela zentxo bat, edozein kasutan gora egiten dabilen dementzia da? Bai, dementzia gora egiten dabil, eta gauza bat oso zamoraetik, gu zela adina gehiago bizigarien, urte gehiago biziten garien, dementziak deteriorau gure zerebroak gehiago egiten da. Horixe da horren arrazoia. Bai. Genetikoki transmititzen da? Esaten daue bai ez, baina genetiko oso gutxi. 1%, bi, holako mat, gehiago ez da genetikoa. Gehiago da adina, eta gehiago da faktoreak aldatu lekila, ez bizimodu posturia, tabakismo, hiperkolesterol, tensioa hartu, ez landu aktibe kognitiboekin zerebroa, eta gauza horretan, ez? Gauza horrek. Hori guztiek, ez da horien arabera ere, egon daiteke gaixotasuna agertzea ez agertzea, agertzeko aukera gehiago edo gutxiago izatea. Bai, gehiago gutxiago. Baina ondiok ez da ikerketan nundi da. Jakin ze eta nien nahi zabotza autorizatu gauza nahi berbaiteko, baina medikuak eta ikerketan dabiltzenak esaten dure, badakizek ze pasaiten den buruan, baina zergatik ez. Eta zein da Alzheimerra duten pertsonen profila? Adineko persona bat, sobre todo adineko persona bat urtian buruz bazten dela bere sintoma batzuk eukiten, por ejemplo, gauzak astu, desorientazioa, desizioak esartu, gauzak nunitxe hauen astu, oso aldatu bere humoreko gauzak, eta baina, sobre todo, adina esaten da gauza bat oso komuna. Oin azten da, jente gaztiego ikusten, ez? Zala, diagnostiko hobeto egiten dan dala, jente gaztiego baina, 65 urtetik gora azten dira sintoma batzuk, esan du un 8%, baina 65 urteki dakonak daun 2, gehiago da, que tiene 90. Eta gizonak edo emakumezkoa dira gehiago? Emakumeaz gehiago, baina hor uste dauela hori konektauta
emakumeak urte gehiago bizitze zariela eta zaretelako. Aipatu dituzu ez da, sintoma batzu, horien aurrean, horiek agertzen hasten diren kasuetan piztu beharko litzaiguke alarma? Bai, piztuleki alarma, eta geho, gaixotasun horre dauka pitxin bat estigma bat, ez? Estigma bat, zu beste ozen gaixotasun badako zu, segiran esaten du, adibidez, ejemplu moguan, ez? Niztok esaten, ze gaixotasun okerra hobia dan, o kanser bat, o gauza batzuk, samura egiten duzu sozialezu, baina lehen esate zemon burua galtzen badozu, hoi estigma zita egiten da, eta hoi da guk askotan divulgazio eta sensibilizazio lanian egiten duna gauza hoi. Ez hoi gauza txarren esanleke diagnostikoa berandu hartzeia. Hori da ez da, hain justu ere diagnostiko goiztiar baten garrantzia azpimarratzen duzue, horrek zertan laguntzen du? Horren laguntzen dau, lehenengo zuk diagnostiko, goiz bat diagnostiko batek lehen eta behin zuk itzengin lekozu geixualekin. Zer dan, zela dan ebolazioa, zela den gauzak. Eta nahiz da tratamentu farmakologiko ez egon, bai egoten dira beste tratamentuak pitxin bat ditzen dagoena erdera esaten da ralentizar la enfermedad. Eta horrek emuten dutzu aurkeria gauzak hobeto itxiko poliki. Guri ailaitxaseko askotan jentiak en fase avanzada, moderado avanzada, eta ja ezin dira terapias no farmakologikaz jau. Berandu da. Hori da, ez da, orduan aipatu duzunez, posible da pixka bat bere abiadura moteltzea, ez da? Edo bere horretan eustea, edo hori zaila izaten da Iñaki, azkarrago edo motelago, baina gaitzak aurrera egiten du, iristen den momentutik aurrera? Gaitzak aurrera egiten du, baina guk egiten du balorazio batzuk guregana etorten danean eta guregan urtero, gurekin taller batzuk, estimulazion kognitibo taller batzuk, beste ejertzizio batzuk egiten duen, eta betik ikusten du, kaso denetan ez, baina askotan, modera egiten dela. Egoten dela, balorazioa esaten dela positibo. Ez da avanzau gixotasuna beste batzuk moguan. Baina, tratamendu sendagarririk gaur-gaurkoz ez dago? Ez. Oraindik ez dago. Europan, Estados Unidesen dauk tratamentu batzuk bak dako izena adukanun bat, baina horrei tratamentu ondiok Europan biztu dut bi herrialdetan autorizita duzela, baina Espainian ez da autorizita por la agencia ez dakizela tratamentu farmakologiko horrek emuten da, ez da. Eta horren resulto gabe ondiok ez da garbi ikusten que sea una solución. Aparte de oso karestia sea. Bueno, pertsona bati Alzheimerra edo beste dementzia bat diagnostikatzen zaion momentutik aurrera, zein da prozedura? Bueno, nik lehenengo gauzia niretako da importantia sozialezago egitea. Hoi da gaixotasun bat beste modu baten, beste persona batzun, beste gaixotasun moduan, iguala. Alde batetik lehenengo eta sozializau, ez da segatik gorde hoi. Eta bigarrena, hasi, gu, por ejemplo, emuten du zerbitzuak areto psikosozialak, psikologikuak, eta afagira etorri, por ejemplo, afagira, eta euki batzar bat psikologo batekin. Eta horre lehenengo gauza esango zut, gauzak praktikoak, zela dako zur poderes notariales, etxia zeinean dau, kontu korrentia zeinean dau. Eta gauza horrek beste familia batekin konpartitu o eurai emun o danak. Azkenean, juridikamente gauza batzuk soliozatik pasada, gero, hoi espozu lehenengo momentutan iten. Eta ja, agertzen bada fase avanza baten zuri notarixoak ez dutzu emungo podere horrek. Orduan familia juzgaura, bonbon, tutor, guardador, beste figurat eta askoatik samurketan doiaz, baina diferentia. Lehenengo bi gauza, sozializar eta ikusi gauza horre zela duen. Eta gero,
afagin itxenduna da, balorazio bat, aber persona izela dauen, eta hori balorazio eginda, esate zau, bazuk ondo zauz, talleres de estimulación cognitiva etorteko, eta beste terapia batzuk itxeko. Hori da, ezta, izan ere aipatu duzu, zuek elkartetik, afagi elkartetik egiten duzuena, eta tira, 33 urte badara mazkiztu honezkero, Alzheimerarekin eta beste dementzia batzuekin bizi diren pertsonei eta euren familiei laguntzen, zer aldatu da urte hauetan guztietan? Bueno, egia esan da, oin 33 urte hasizian jentia zizuen nezesidade bateatik. Ez dakizein geixotasunek ezerrez, eta hau zela antolatu du. Eta hortan hasi zen. Eta gauza asko aldatu dira. Oin usteot tratamentu danak oso profesionala dauzela. Lehen bakarrik, oin urtetan Donostin bakarrik zen, baina oin momentu honetan gu gauze Eibarren, Tolosan, Ordizian, Donostin, Irunen, Oñatin, Arrasaten, leku askotan, kapilarmente leku daneta zabalketa da, atentzioa leku danetan daku. Eta geho, ze tratamendu, ze taller horreitan zeitzen dabe, avanzau egin du, de lo que era oin 30 urte, oinitzea. Azkenean gu profesionalak daku, ekipo profesional, 9 persona fijo plantillan, gehozuko eta egiten du beste batzuk, lanien egoeran, eta, bueno, azkenean horri profesionala dira. Eta pres gaude, gaixotasunarekin elkar bizitzeko, ala batzuetan ezinezkoa bihurtzen da hori? Alzheimera da gaixotasun bat gogorra, luzia, kura gabe, eta 65 egun, 24 ordu daukazula. Hoi da gogorra, baina guk esaten du mogan ez, Alzheimerako gaixotasun bat ezin jozu etxian zeu bakarrik hartu. Laguntza biozu, zuk, zaintzaileak, familizatartekoak, eta hoi. Da oso luzea eta gogorra Alzheimera da. Beste gaixotasun homogenen, ni ez du esaten, baina oin Alzheimeran gainaz egabiz izketan. Eta hortiken justu ere aurtengo kanpainaren leloa, hilaren 21 izango da, Alzheimerraren mundu eguna, eta aukeratu duzuen leloa elkarrekin indartsuagoak gara. Elkarrekin nortzuk? Gu hiru elkarrekin lehenengo gizarteakin, eta gizartea zetako. Ekusten bu gizartean, lagunan, hemen kuadrilla esaten da, lagun artean da persona eta Alzheimerrekin, ez aldamane haitxe. Lagundu. Eta lagundu eta ulertu geixua dela. Ez inklusiboin soziade bat maila hortan, geixuakin. Lagundu familitarteku bai. Pitximat, oxigeno pitxematemun zaintzailea, askotan zaintzaileak eta gaina zaintzaileak laro baino gehiago danak emakumea dira. Hortan, keo bigarren erakundeari jarraitzeko lagunketan, gure moko asiziozinoi lana guk azkenean da gu gara entidad sin ánimo de lucro, gu bizi gara subentzioen eta sozioen kuotatik. Lagunketan jarraiketu bai guri eta bai ikerketa egiketan lagunai. Eta geho, entidade pribatu ebe baita. Entidade pribatuai bi bidetik bat, geixotasuna gaztez, gazte, egoten dia kaso asko ez, baina 65 urte gazti hauek. Horreik, epintia un ciclo de vida lanian da donde pueda ser activo, donde pueda ser activo biri euki, eta gero gure monko entidadez laguntzeko ekonomikamente gure proiektotan. Horrekin.
Hori guztiak elkarrekin hobeto. Bakoitza bere granitoaren epintzen bau gu oso pozik. Duda barik. Eta zenion moduan, batira, gizarteratzea, gaixotasuna ikustaraztea da helburua, eta ez bakarrik Alzheimerra dutenen egoera, baita senideen eta zaintzaileen egoera ere. Tira, esan dugu, Iñaki, hilaren 21ean izango dela Alzheimerraren mundu eguna. Ze ekintza antolatu dituzue datozen egunetarako? Bueno, guk momentu honetan divulgazio bat goien emoen beste medio batzuen gabiz, gero daku mesa informatiboak bederatzi Gipuzkoa fanzen larun batean arrazaten egon zan, Gipuzko mailan, gero daku bitxarla antolatuta, txarla irekia, konbibir con el Alzheimer zaten dana, elkarrekin bizi, Alzheimerakin, eta baina ez desde un punto de vista técnico, ez desde un punto de vista persona bat zaintzaile izan dana bere andria o bere aita o ama Alzheimerkin zela esan dan bere esperientzia. Eta gero, hogeita batean gizakate bat Donostin, la kontxa pitxin bat bizualizo biteko erakundiakin, ja, hoxe. Tira, bai, hori guztia lagungarri izaten den, helburuak lortzeko bidean. Bai. Bainaki Olalde, eskertzen dizugu gurera etorri izana. Zueri. Hurrengo batera arte. Minutu honek emutegatik. Zuri etortzearren.